Julia, maitea. Non zaude? Urduritzen hasi naiz. Julia, non zaude? Deitu jazu mesedez. Esadazu etzarela orelen bila joan. Maitea, ez egin lelokeriarik, zatoz etxera. Zintzara hemen egon, alde. Barkatu, laguntza behar dut. Ez dut ezagutzen. Alde egiteko esan dizut. Ez dizut berriz errepikatuko. Seguro ez duzula ezagutzen. Alde. Ei, ondo zaude? Eta zer egiten duzu hemen? Pertsona bat bila etorri naiz. Gizona, ez da? Mesedez, neska. Milaka daude munduan. Ez du pena merezi. Asko maiten nuen. Merezia zen. Uda guztiak elkarrekin pasatzen genituen. Sentitzet. Nire lehenengo musua berarekin izan zen. Itzeman nionen niola inoiz ahaztuko. Eta egunen batean elkarrekin egongo ginela. Bera da? Bai. Dasha. Nor da Dasha?
beren eskalaguna? Ez neska. Nire madama izan zen. Putakume bat. Baino laguna azken finean. Seguru badakielan orden. Hankartetik pasa ditu Errusiako gizon guztiak. Eta non aurkitu dezaket Dasha delakori? Aurrerago, Eden izeneko etxe handi bat topatuko duzu. Esan Elenkaren partetik zoazela. Baina joan zaitez bihar, honuzkero lanean egongo da eta. Eta sartzen uzten ez badit? Esaiozu, bat zordi dala. Nigatik ez balitz, honuzkero hilda zegoen. Eskerrik asko. Nortzara zu? Eta zer nahi duzu? Julia naiz. Mutil baten bilen abil eta... Zer nahi duzu? Alde mendik. Hau ez da zu bezalako neskato baten zakotokia. Elenkaren partez nator. Zure mutila ona zen? Asko maite nuen. Hilda dago. Orain joan hemendik. Nola dakizu baina hilda dagoela? Nire bezeroa zen. Gerrara eraman zuten, geroztik ez dut gehiago ikusi. Ukrainianen aurka borrokatu zuen. Hemen di joan ziren soldadu guztiak hil ziren bertan. Eta ies egitea lortu bazuen? Ezinezkoa da soldaduzatik ies egitea. Traizioa da. Soldaduek akabatuko zuketen bestela. Ze uste duzu? Edo zein burdeletan izkutatuta, emango zituela gainerako egunak. Ondo da. Berata zerbait jakinez gero, abisatu. Nor da, Julia? Nor. Putakume bat. Norbait etorri da.
Zindegi nazu. Nazu laino ez bakarrik utziko. Ez. Ez zaitut inoz utziko. Julia, zure nomen... Utzi hori, nirea da! Hemen dago. Julia, nire Julia! Gerratik salbatu induen. Beren bila joango naiz. Etzara inora joango. Edo poliziari esango diot. Ies egin duzula eta traidorea zarela. Dimitri?